Aurreko bideotan ikasi dugu eskariaren erabakiak nola jokatzen duten merkatuan, eta baita eskaintza baldintzatzen duten faktoreak zeintzuk diren. Hurrengo bideoan ikasiko dugu eskaintzaren kurba zer den eta eskaintzen diren produktuen prezioak nola eragiten duten eskaintzen den kantitatea. Jakin, badakigu, enpresek ekoizpen kostuei diru kantitate bat gehitzen dietela errentagarritasun helburuak kontuan hartuta. Baita ere, ikasi dugu, eskaintzaren legea kontuan hartuta, enpresek produktu garesti asko saltzeko helburuak izango dituztela, eta berriz, produktu merke gutxi. Eskaintzaren kurbak, enpresek prezio jakin batean zer kantitate ekoizteko prest dauden adieraziko du. Eskaintzaren funtzioaren adierazpen grafikoa da, eta ekoizpen erabakiak hartzen lagunduko digu. Eskaintzaren funtzioan bezala, prezioak eta kantitateak elkar erlazionatuko ditu funtzio honek. Alde batetik, prezioa izango dugu ardatz vertikalean, eta ekoizpen kantitatea ardatz horizontalean. Adibide baten bidez, ikusiko dugu nola produktuen prezioek enpresen ekoizpen kantitatean eragiten dute. Uztailean, txepetxa gozogileak egun tarta egin zituen 16 euroko publikorako salmenta prezioan. Abuztuan, oporak direla eta tartak kontsumitzen ez direnez, ekoizpena jaitsi zuen 80 tartara, eta baita prezioa ere 14 eurotara, gutxienez tarta horiek saltzeko helburuarekin. Irailean berriz, bere tartak modan jarri ziren, eta horregatik prezioa 20 eurotara igo zuen. Modan zegoela ikusiz, ekoizpen kantitatea ere igo zuen 120 tartara. Hiru puntuak elkartzen ditugu, ikusiko dugu eskaintzaren kurba agertzen zaigula. Ikusten dugunez, eskaintzaren kurba gorakorra da. Hau da, prezioak gora egiten duten heinean, baita ere ekoizpen kantitateak gora egingo du. Berriz, prezioak baxuak badira, ekoizpen kantitateak ere behera egingo du. Enpresek, prezioak jartzerako orduan, kurba hau ondo aztertu behar dute, bai eta eskariaren kurba ere, ahalik eta etekin handiena lortzeko haien salmentekin. Hurrengo bideoan, ikasiko dugu eskaintza eta eskariaren kurbak nola elkartzen diren, merkatuko prezioak adieraziz. Baina horretarako, garrantzitsua da, bi kurbak nola funtzionatzen duten argi izatea. Bestela, zaila egingo zaigu aurrera jarraitzea. Gelan ikasiko dugu bi kurbak nola funtzionatzen duten ariketa batzuen bidez.